Urtan zehar, mendokotasun egoeran dauden adineko pertsonaei, eta buruko nahazdura duten hainbat zerbitzu emateko, gaur iztatutako inbertsioa berrogeita amabi milioitik gorakoa izango da. Erabaki honen bitarte, sentitate hauekin, elkarlanean, aldundiak 2.000 eta berrogeita bi plaza eskeniko e, ditu, ahalbidatuko ditu. Mendokatasun egoerek, pertsonei eta familiai eragiten dizkien, dizkieten berrei aurre hartu eta erantzuteko. 2008ko abenduan kontatua agortzen diren plazak dira, berritzen ditugunak kasu honetan, eta gaurkoan erakunde publikoen, irugarren sektorearen eta sektore pribatuaren arteko kontzertazioaren balioa nabarmendu nahi dut. Hori baita Gipuzkoaren gizarte harretarako ereduaren oinarri nagusia.